Bueno, nik uste ba jozen konfiantza hartu genula, eta taldea oso gogotsua hola eta motibatua, eta nik uste partidu polita izango dela. Azkenean derbi bat beti da gogorra, baina bueno, esan duan bezala, ba, taldea gogotsua dago eta motibatua dago, eta nik uste ba, gauza politak aterako ditugula. Bueno, nik uste azkenean borroka dela garrantzitsuena, azkenean ba, hori derbiak dira ba, gogorrak, baina bueno, azkenean ba, taldea gogoekin dago eta bueno, aber hiru puntuak etxangatzen dian. Bueno, nik uste ba, emozio, sentsazio eta oso bereziak egongo dirala, baina bueno, azkenean gu ba, zelaian ba, kontzentratu behar geha eta bueno, hiru puntuen bila joan behar gehala. Entrenatzeko modua berdina izan da, gainera ba, zelaia, osea, neurriak berdinak dira hemen zeta bat eta zazpia, osea, neurri berdinak dituzte eta bueno, igual estadioaren aldetik igual ezberdina izango da, baina hori neurriak berdintsuak dira beti. Bueno, espero dugu jende asko animatzea eta bueno, kriston giroa egongo dela espero dugu. Guk ja mugitzen ari gara dena jende, osea, alden jende gehien etortzeko eta bueno, pozik gaude alde horretatik. Bueno, giro berezia ez dakit, baina bueno, familian adibidez ba, denak oso pozik jarri zian, eta hemen zubietan ba, berezia ez, baina bueno, denak zerbait gehiago sartze gizu ba, anuetan jolastea, eta gainera ba, bueno, azkeneko partidua izango da anuetan obrak, benetako obrak hasi baino lehen, oso aldatzea guztiz. Orduan, ba, bueno, berezia izango dela uste dut. Bai, nik uste azken urte hauetan ba, emakumezkoen futbolak ba, aurrerapen handiak izan ditula eta nik uste ba, anuetan jokatzea ba, aurrera pausu handia izango dela. Beste talde batzuk ere ba, estadioak ireki dituzte eta nik uste hori oso garrantzitsua dela ba, gure futbola ba, aurrera egiteko eta aurrera pausuak emateko. Bueno, ba, esango nieke ba, animatzeko, ba, igande polite izan daitekeela emakumezkoen futbolarentzat eta bueno, espero egula hiru puntuak ateratzea eta derbia etxangatzea.